Gaur, hartu dezagun denbora elkarrekin zeruaz, gure jaioterriaz, pentsatzeko. Ikus ditzagun Hebrearrei liburuko 11 kapituluko 15 bertsoko hitzak. Utzi zuten lurraldea izan balute gogoan, bazuten egokiera hara itzultzeko. Baina lur hobea zuten irrika, zerukoa alegia. Izan ere, gure aberria zeruko betiko erreinua da. Lur honetara etorrita, zeruko herrialdearen aintza ahaztu genuen. Lur honetan bizi garen bitartean, ez dugu kontuan hartzen. Zer gertatuko zaigun hil ondoren, zerura joango garen ala ez. Honela bizi dugu gure bizitza. Orduan, bat-batean, abizurik gabe, heriotzaren aurrean aurkitzen gara. Horregatik esaten du, utzi zuten lurraldea izan balute gogoan. Hainbeste jende dago herrialde horretan pentsatzen ere ez duena. Zeruaz pentsatu gabe, infernuaz pentsatu gabe, betiko bizitzaz eta zoriontasunaz pentsatu gabe, jainkoak eman dien egun bakoitza alferrik galtzen ari dira. Gure etxea zeruko erreinu betierekoa da, zerua gure jaioterria da. Badago eszena bat non Jakobek Egiptoko errege batekin, faraoiarekin, elkarrizketa bat izan zuen, eta Jakobek esan zuen, nire erromesaldiaren urteak 130 dira. Salmoen artean, Davidek esan zuen, zure dekretuak dira nire kantuaren gaia nonai ostatu hartzen dudanean. Biblian ikus dezakegu fedearen arbasoek lurreko bizitza osoa, erromesaldi bat besterik ez zela iradokitzen zutela. Horrek esan nahi du hemengo bizitza aldi baterakoa baino ez zela, eta azkenean jaioterrira itzuliko zirela. Zeruko erreinua heriotzarik, dolurik edo minik ez dagoen lekua da. Mundu hain zoragarria denez, arrazoi bat egon behar da lurrera bota gaituztelako. Ikus dezagun Isaias liburuko 49 kapituluko 2 bertsoa. Zeuen erruek ezarri dute ezia zuen eta jainkoaren artean. Zeuen bekatuek eskutarazi diote aurpegia. Zuen otoitzik ez entzuteko. Bibliak honela irakasten digu. Bibliak irakasten digu gu garela zerutik kanporatuak gure gaiztakerien ondorioz. Ikuspegi espiritualetik, jaio zenetik bekaturik egin ez duen. Pertsona ere bekatu egin duen pertsonatzat hartzen da. Horregatik dio Bibliak ez dagoela lur honetan bekaturik gabekoa dela aldarrikatu dezakeen inor. Ikus dezagun elkarrekin lehenengo Joanen lehenengo kapituluko 8. bertsoa. Bekaturik ez dugula esaten badugu, geure burua engainatzen dugu, eta egia ez dago gure baitan. Geure bekatuak aitortzen baditugu, ordea, leiala eta zuzena den jainkoak bekatuak barkatu eta gaiztakeria orotatik garbituko gaitu. Bekaturik ez dugula egin esaten badugu, gezurti egiten dugu bera, eta haren mezua ez dugu geuregan. Bibliak dio zeruan bekatu egin ondoren lurrera bota gintuzten bekatariak garela. Hala ere, norbaitek esaten badu, ez dut bekaturik. Errugabea naiz. Ez naiz bekataria, bekatu egin dugula esan duen jainkoa gezurti bihurtzen ari dira. Guztioi, ez du batere azola lur honetan eragin handiko pertsona bihurtzen bagara. Aitzitik, gure bizitza pentsatuz bizi beharko genuke. Zer egin behar dut zeruko nire etxera itzultzeko, horrela eginez gero, bizitzaren esanaia behar bezala ulertu eta helburu argiak izan ditzakegu lurrean gauden bitartean. Nondik datozen ez dakitenez, ez dakiten ora joan. Jende gehienak ez daki zein den bere bizitzaren helburua lurrean galdera simple hau egiten badiezu. Zergatik bizi zara?
Besterik gabe esaten dute, nire familia zaindu eta seme-alabak hasi behar ditudalako bizi naiz. Etxe bat erosteko bizi naiz, ez baitut etxerik. Hauek ez lukete gure bizitzako helburu izan. Zeruko betiereko erreinu galdua leheneratzea eta bertara itzultzea da gure bizitzan egin daitekeen lanik esanguratsuena. Espero dut sermoi honen bidez grazia handia jaso izana. Mila esker.